Kaixo, Ander Altuna naiz eta UEUko testu zuzentzailea naiz. Euskal Filologia ikasi nuen, urte askoan helduen euskalduntzean ibili nintzen euskara irakasle, haekan. Gero pare bat urtez edo argitaletxe batean ikasmaterialak sortzen, eta azkenengo 18 urteetan UEUn nabil lanean, testu zuzentzaile, eta nire lana batez ere da urtean kaleratzen ditugun liburuak euskara aldetik orraztea, eta baita aldizkariak eta bestelako lanak ere.